Gaurko ekitaldixe iruditzu gazta oso eraginkorra. Oso gogorra, eskate realitatea guztetzune, konsientzia ze pasaen dan biditan. Egoera ezberdin asko azalduri, oso egoera larrisak eta gordinak zin. Mezu ikusentzulikana errezagoa eta argisagoa jatit. Etorkizunin itxura gozo zer pasan baba, bizkat zeupe bidar pentsati gauzak emain jagoa. Aurkezpen interaktibo bat izateatzanin, hoxe etxen dago bai barneratu hau egoti eta geue parte sentidutit. Entzuli bizkaba inkluiduteko sartzeko bertan presentazioen, galderan emaitzak, nik bi ero asertatxoaz, hilauk eta mozgatuna, eskate impactanti diferentizan. Kolektibo zaurgarritzat hartutako zenbat pertsona hiltzirela uste duzu Euskadin? Zure ustez 17, erantzun zuzena 20 dela. Dami robotan kontzeptu barrixe betxando gazta, sekule ez dugu alako aurkezpen batea jun, eta orduan gaur interesa piztura bela uste dut. Interesgarrixe, bigarren zentzu emon altzazioen ikusi, hori txetzune pentsarazti. Pertsoni bera, lehengoko pertsonan kontaten bera gertagakon zehoze. Edan daizun gidari batek, zebrabide baten joan isuzen ama bat eta beran adin oso txikiko ume bat isuzen pasaten, berak jarraitzu iban gidatzen eta burun gainetik pasakon kotxi. Barriro batzea iban da barriro buruti pasakon kotxi. Kraneu apertuterakar, batek umi galdurau, eta bestik kartzela zigorra eskatzen dabe. Alkolak eta drogak ze ikusiat izerakarrela olako istriputa. Istripu bat dauenien da deitzen duzkoenien, gure eginkizune normalien izaten da, alik eta egoera oberenien atara txaparta hartien dauen pertsona hori da Osakidetzako langileen esku lagati. Kotxe bat, kamioi baten azpizen. Kamioi altzeu, da kotxitara gendunien ikusi gendun aita, txofer, da atxekaldien umebi. Aitaren burue atxekoan umien hanketan eguen. Korrika urten ginen, 6 kilometruen itxi gora bera, ezer ikusi barik, ezer sentidu barik, bapatien golpe batekin, haidien aurkitu ginen, errepide bazterreko murotik kanpora, altzatzen alegintzen nintzen lurretik eta ez neba lortzen. Konturatu nintzen, hemen belaunan azpitzik berako guztize falta zala, ez zegoela hankarik. Kotxi hartzen duen bakotxin, bizikletan gabiltzen bakotxin, motorra doikun bakotxin, ze kontu kibiogun, beste batzut hartin gagozela. Zelan juten garen batzutan inkonstientemente.